Bueno, gaur daude 3 lote aukeran. Die lote A, B eta C. A da Amarotzeko bi lokalak egitura komuna publiko barne, erabilera anintzeko eremu estalia, bolatoki egokitzea, aurparkea reformatu, espaloiak edo errepideak hobetzeko 300.000 euro. B lotea da, erabilera anitzeko eremu estalia eta bolatokia, aurparkea reformatu, partida bat komertzioaren etorkizuna hobetzeko, Amarotzeko bi lokalak egokitu komuna publiko barne. Eta C lotea, Amarotzeko bi lokalak egokitu komuna publiko barne, erabilera anintzeko eremu estalia, aurparkea erreformatu eta frontoia estali. Hortarako dau, jaia gutxi gora bera €1.000.000 egiteko, eta gaur eguna girotzeko antolatu ditugu txorixo, txokolatada, antzerkia, bestiak, gimnasia, ekintza pila bat. Eta, bueno, oraingoz jende asko etorri da, uste ginen baino gehiago, kolak, errankadak eta dena egiten dira, eta, bueno, oraingoz oso gustora gaude. Aurrena buzonatu egin zen, bakoitzak jartzeko bere iruditu zertan gastatu bartzan diru hori. Gero, jasotako proposamen guztikin, asamblada baten, 8 proiektu aukeratu zian. Eta guain, 8 proiektu hortatik indie 3 lote. Eta guain, 3 lote horitatik, auzotarrek bai, erabakiko dute zein nahi duten egitea. Eta berak erabakitzen duena, hori egingo da. Badakigu jendei kosta egiten zaio gauzetan parte hartzea, baina egia esateko, hau egiteko sortu zen talde motorra bat, eta 20 auzotarre gutxi gora bera apuntatu zian talde hortan hau dena dinamitatzeko, eta, bueno, gu kontentu gaude. Jendea animatu da eta parte hartzen nahi da. Guztira, 513 bozka jaso ziren, hauetatik 11 baliogabe eta bat zuria. A aukerak 1.150 puntu jaso zituen, B aukerak 919 eta C aukerak berriz 937 puntu. Hortaz, A aukera izan zen boto gehien jaso zituena. Aurrera eramango diren eraberritze lanak honakoak izango dira. Auzoetxe eta ambulategiko erekinak egokitzea, esagonoaren ondoan erabilera anitzeko eremu estalia, bolatokia egokitzea, aurparkeen erreforma eta espaloi eta errepide zorua hobetzea.